Goienerrek baditzu ja mabi urte, nien nintzen hasieratik egon, baina ekimena hasi zen lan voluntario batekin, energia buru jabetzan baino, energia berriztagarrien sorkuntzan sartzeko asmoakin. Garai hartan bazegoen impuesto al sol delakoa, orduan batu ziren 8-10 lagun horiek ikusi duten energia berriztagarrien sorkuntza ez zala bideragarria, edo bintzat, ekonomikoki ez zela oso bideragarria garai hartan. Orduan hasi ziren egiten izan zen energia berriztagarrien salerosketa. Proiektua hasi gara baten orduan hori izan zen, fakturen kudeaketa, batez ere, askotan energia buru jabetza edo energia arloko ekimen jasangarriago hauek alderatzen ditut elikadura buru jabetzakin agian ulergarriago dalako, ezta? Hauek hasi ziren nolabait bertako produkzio biologikoko nolabait edo berriztagarriko tomateak erosten herrira ekarri ahal izateko, ezta? Garai hartan hauen sorkuntza ez zalako bideragarria. Gero, proiektu atxera batean hortan mantendu zen, inpostuak kendu eta ja hasi ziren bebai sorkuntzan sartzen. Kontua da, garai hartak sorkuntzan sartu zen garai hartako, bazkideak edo lagun hauek kudeatzen zituzten fakturak asko zirela, jada. Eta, orduan Goienerrek hartu zuen tamaina handi bat, bai profesionalizaziorako bide bat, eta Goiener bera hasi zen lagun arteko ekimen bat izatetik, edo etxeko kontu bat izatetik, Euskadi eta Nafarroa mailako kontu bat izatea. Gaur egun bagara 70 langile, eta ideara askotan esaten dugu izango litzatekeela mugimendu, voluntarioen mugimendu bat izatea, eta benetan elikadura buru jabetza izan daiteken moduan sentsibilizazioa zabaltzea eta danon artean zetxoaik jartzea. Negia da, gaur egun lanak dakarren profesionalizazio eta prestakuntza hori ez litzatekeela, ezingo litzatekeela mantendu agian voluntarioen lanarekin. Orduan, gaur zertan gabiltza, bai alde batetik gara kooperatiba bat, irabazi asmorik-gabekoa. Hortan egiten duten fazia, ez delako beste dozein kooperatiba modukoa, gure modukoak behar daude, baina ateratzen zara Euskal Herritik eta entzuten dena da Mondragon barrioa, Mondragon joko mengira eredu bat, gurea esango duke guztiz ezberdina dela, kooperatiba izateak ez gaitu danok saku berean sartzen. Orduan, irabazi asmorik-gabekoak esan nahi duena, ez dugula etekinik ateratzen, baizik eta etekinak direla langileen soldatak mantentzeko, baina hortik gora doan edozer joan behar da proiektua elikatzera. Eta gure proiektua zein da, energiaren auzia, ez dakit buru jabetza, gaur egun ezinezkoa da, energia buru jabetza, erabateko nahi dut esan, beti gaude konektatuta hor dagoen entramado horrekin, baina, behintzat uste dugu daukagula izaera hori, enpresa bat gara, kooperatiba bat, proiektu propioak ditugu nolabait, baina gure helburua da eta gure izaeraren azpimagarriena uste dugu dela energia trantsizioan agente sentsibilizatzaile bat, bai daukagulako jakintza teknikoa, jakintza soziala egin batean, eta hori egiten ditugun gauzen artean garrantzitsuenetarikoa da uste dugu herria mobilizatzea energian arloan. Saiatzen gara eta ez da bat erraza, azkenean elikadura buru jabetzan indar asko jarri dira, zorionez, esan behar dut, bai administraziotik, bai herri mailara mugimendu potenteak egon dira eta jendeak nahi izan ditu hortu propioak, lokalak,
elikadura burujabetzaren auzia dago jantokietan sartuta, osea, umeekin lan egiten da horren inguruan. Zer gertatzen da energiarekin? Pues, ez dagoela hainbeste agente arlo horretan, de hecho, ez nekik esaten, osea, egia da, pues, geroz eta udal gehiago ari direla sartzen, baina herri mailan ekimen gutxi egiten direla horrekin, hori bai, eskolatan ez dago oso sartuta, egia da jendeak baduela gai bat, hasi como lehen jarri duan adidearekin, tomateak edonor kaldituen eduki eskuartean, alditu duen jan, energia ez bazara hornidura puntu baten titularra eta ez baduzun jasotzen faktura, ez baduzun pagatzen, ez gara kontziente energiarekin egiten dugun erabileraz. Orduan, gustatuko litzaiguke, elikadura burujabetzarekin egin den prozesu hori agian jartzea edo behintzat bultzatzea, baina egia da objektua edo prozesuaren muina ez dela elikagaia. Bai, bizitzaren elikagaia, baina asko zurrunago, abstraktuago eta arrotzago sentitzen du jendeak, ezta? Orduan, hemen azpimarratu nahi duena da, bai, agian horren inguruan egin beharreko lanketa herri mailan eta berez gizarte mailan beste edozein tokitan. Gero nik justu energia berriztagarrien komunitateekin egiten dut lan, horrek zertan datza, goien erren partetik behintzat sentsibilizazio prozesu bat egitean. Izan ditugu hainbat bilera herritarrekin, bertan hitz egiten da, bai, merkatu elektrikoa nola funtzionatzen duen, bai, bertan nola hartu dezakegun parte, sorkuntza aldetik, salmenta aldetik, baina hori esan duan moduan, erdiko entramadua ezin dugu kontrolatu, eta ez dago gure eskuetan, baina, sentsibilizazio prozesu moduko bat da, ezta? Gero ja guztien ditugu herritarrak erdia aldunduta, gauzak asko aldatzen dira eta ezin dituzu sotakabai horrei eman eta horrela mantenduko direnik ziurtatu, baina, jendea implikatzen da, proiektuak abiatzen ditu, eta hortik aurrera, naiz eta goien ez den bertan egon behar, konprometituak bertan egoten, normalean gure eskutik jarraitzen dute haien proiektuak garatzen. Nien hasi ingeniera, ni soziologa naz eta sentsibilizazio eta sozializazio hortan egoten naiz. Gero ja proiektuak garatzen dituztenean gehien bat nire lankide ingenieroen eskuetan edo haien eskutik joaten dira. Eta, esan moduan, guk bilartzen duguna energia da, beste batzuk elikadura, beste batzuk zaintza, eta beste batzuk ura landuko dute, ezta? Azkenean, fronte asko daude gure eskuetan ez daudenak eta berreskuratu behar ditugunak, goien erren objektua gure eskuetan dagoena energiaren mundua da, baina bebai asumituta energia kontrolatzeko eta arlo honetan erabat buru jabeak izatetik oso urrun gaudela. Azteko, azpiegitura ez delako gurea. Ezta, berriz zimena egiten, guk ezin dugu hortu bat jarri eta tomateak sortu, tomateak hartu eta jan. Gure sorkuntza prozesua pasatzen da gurea ez den sare batetik, dana ministerioana, Espainiar Estatuana, eta badira gaur egun hautsi ezin ditugun hainbat lege eta alde horretatik gaude oso mugatuta. Orduan, dugu gaur ditugun tresnak erabiltzen saiatzen ari garela, baina indar gehien jarri behar dugun arloa sentsibilizazioa eta ez dakit buru jabetza, baina bai informazioa ariketa gardenen eta argien zabaltzen saiatu behar garela. Vale, eskerrik asko lege. Bueno, urreko blokea izango zen, ez bakarrik ekimen